Ja, ariketa hau ez da polarizazio ariketa bat. Ematen dizkigutela elikadurak, transistore bat, eta kalkulatu beharko ditugula intensitate eta tensioak. Diseinu ariketa bat izan behar da. Esaten digute nahi dugula adar honetan intensitate bat izatea, eta hemen tensio zehatz bat, eta erresistentzia kalkulatzea edo diseinatzea eskatzen digute. Vale, ariketa gehien hauetan, suposatu behar dugu beti, eta horrela egon behar dira, asetuta. Asetuta ez balitz egongo, ariketa gutxitan gertatu behar denez, gertatu behar da, gune omikoan egongo zinen, ia ziurrenik. Beraz, hauek suposatu behar dugu asetuta, egin behar ditugu kalkuluak asetasun formulekin, eta gero konfirmatuko dugu balditza betetzen dela. Vale? Hasi gaitezen, erditik entzen banaiz, hasi gaitezen. Transistore MOSFET bat. Ematen dizkigute transistorenen ezaugarriak, VTH eta K. Eta esaten digute, zirkuito honetan, ID 0,4 mA izatea nahi dugu, eta VD 0,5 voltio. Eta diseinatzeko RD eta RS. Bale, ados, orduen. VD nahi baldin badegu 0,5 voltio izatea, hemendik ID pasatzen bada eta ID ere finkatzen baldin badizkigute, zuzenean kalkulatu dezaket RD, ohm legea aplikatuta. Hau da, RD izango zen 2,5 voltio, ken hemen daukagun tensioa 0,5 voltio, zati pasatzen zaion intensitatea diseinatu behar degula izateko hau. Eta hau ateratzen da 5 kiloohmio. Listo, resistentzia hau diseinatuta. Orain, zer gertatzen da hemen? Hau, esan bezala, suposatu behar dugu asetuta dagoela. Asetasun gunean dagoela transistor hau, ariketa gehienetan horrela gertatu behar da, gainera, Asetuta, venga, bai, erabili ditzagun asetasun formula garrantzitsuna hoxe da, intensitatea eta VGS lotuta daude, formula horrean, K zati bi, bider, VGS, ken VTH, ber bi. Begiratzazue, transistoraren ezaugarri bat ezaguna. ID ere finkatu digute, eta VGS ez ezagun bakarrak gatuko zen. K ere ematen digute, beraz, ID nahi badegu 0,4 mA izatea, asetasun gunean, K jarri beharko genuke hemen 3,2 mA zati voltio berbi, zati bi, bider. VGS, CVGS jartzen dugu intensitatea, ez dakigu, hori da kalkulatu behar duguna. Eta VTH dira 0,7 voltio. 0,7 voltio berbi. Tamendik bakantzen badegu VGS, bi emaitza behar dizkigute, kuadratikoa denez, balio bat izan behar da 0,9 voltio, eta bestea izan behar da 1,21 voltio. Eta nola jakin hemen zein den ona? Ba oso erraix, suposatu dugu asetuta dagoela. Tensioa VGS ezin da izan 0,9, zeren hau baino txikiagoa da eta moztuta egon zen. Beraz, hauxe suposatu behar dugu dela emaitza ona. 1,21 VGS. Beraz, VG 0 voltio denez, eta VGS baldin bada 1,21, VS izan beharko da minus 1,21, hauken hau 1,21 izateko. Vale? Hemen orduen minus 1,21 voltio izango ditugu. Ondo hemen elikadura hau minus 2,5 denez, hau gertatu daiteke. Orduen hemen berriz, badaukagu tensio hau ezaguna, hau ere bai, pasatzen zaien intensitatea ere bai, berdina izan behar da, eta orduan kalkulatu dezakegu RS. RS izan behar da, omlegea tensio hau, minus 1,21 ken beste tensio hau, minus 2,5 zati pasatzen zaien intensitatea, 0,4 miliamper. Eta hau ateratzen da, 3.225 ohmio. Kalkulatu ditugu bi resistentziak hau asetuta egoteko. Beraz, benetazko zirkuitoa hau izango zen. Ia, hemen 2,5 voltio, eredua jarri behar dute. Hasieran jarri beharko genuke behar bada, gauzak argiago egiteko. Asetuta baldin badago, mendeko intensitate iturri bat izan behar dugu, hemen azpiko resistentzia izango genuke, hemen minus 2,5 voltio, ia, ze izki zakarra ditudan, 2,5 voltio, hemen RS, hemen RD, hemen dik ID basatzen da, adar guzti honetan, eta hemen izan behar dugu VG lurrera konektatuta. Hemen G, D, eta S. Zirkuito hau ebatzi dugu, asetuta suposatu dugulako, eta orain konfirmatu ezagun baldintza betetzen den edo ez. Asetuta egoteko VDS izan beharko da handia, VGS ken VTH baino altuagoa. Betetzen da? Ia. VD 0,5 voltio. 0,5 voltio. Ken VS minus 1,21. Hau da, berdina ez. Altuago VGS ken VTH. VG 0 voltio. VS minus 1,21. Eta VTH 0,7.
Pues bueno, hau zenbat ateratzen, hau negatiboa, markatu hau aztu zait. Horregatik jarri dut parentesiarekin, orduan hau 1,71 voltio, eta hemen izan behar dugu 0,51. Beraz, ok, betetzen da, eta asetuta dago. Ok. Zirkuitua horrelaxe dago, eta horrelaxe diseinatuko genuke erresistentzia hauek.